Ja jarri neu, Eta 27 dago indike. Ja, baina itxoin, nea konektatu arte. Bida, eta egin berriz arraza. Aita, ja, laiz daude. Laiz ere, baina itxengo dut erdikarte. Hemen, ondai da. Jendea sartzean bitarten. Ez da inor sartu. Ez da ondo beste behin. Itxoin. Ez ondai da. Bai? Ez, jazta, bai, ondai da. Zuk publik jertzea da zuia ondai da. Aita, paperak nahi bat zorrekarri nahi. Bitarte musikalto. Hau zer da. Esan, minutu. Orden hontan. Eta hauek? Vale. Ba, hemen dozkat eta jumon ez izaten. Minutua errespetatu da ez. Osa, nik ingot. Vale. Eta 2 minutu ditze, Bueno, minutu bat. Eta zen ez esan. Eskudantza jarri behar da. Eskudantza prestatu. Goro egin behar dugu. Bai, lehenengo. Erotzeko. Libe bai, nin behar dugu, Aha, libe emateak eta nik ingo da, ez badu zer egin. Gratik, zer, dantzaz? Bale, nik ingoa. Hemen igual prestatuko gara, Ebistakorra dago. Baina txontletatan. Zuma gatzea, zer du da? Hase, minutu bat. Vale. Minutu bat eita. Eta gainaztu bat Etzi musika. Grabatzen nahi zera. Ah! Niorek ez ingoa zen, Vale, ya, bueno. Gut. Ba, una tezukin hasi nahi tazen. Bai, zera. No sé, tío. Ya está, eta. Bai, ya está, nebali mazasi. Ez da gaita behatzi Ah, eta dira. beratzi. Vale. Itzeite haukazu, Parketa. Bueno, arratsalde honen hoi, Zabatzik, nik uste duze. Gaur lehentzera parketa. segea, arazo teknikorik ez izateko. Atzeago? Piskat. Bai. Eta esan diate ez dala oso ondo entzuten, orduan ez dakit karrasi pixka bat egingo dut, eta inguruan dauzkatenak ea isilik egoten dian. Terditan hasiko gea, eta doar pare bat. Badao jendea, nahiko txok eskatu dizkiate, ariketa adineko jendentzat. Orduan, asteburu luzea datorrela, saio bat egingo deu, ja adinean gora doazen pertsonentzat, eta aulkian mugikortasuna eta indarra lantzeko ariketa batzuk eta gomendio batzuk. Astean zehar eta jarriko dut sare sozialetan, noizingo den eta nola. Eta gaur, bueno, beti bezala, hasierako igual gorxiago izango da, ariketa batzuk sartu ditut, baina norbeak bere ritmora egin ditzala. Eta gaur, serie bat egin ditugu. Lau beharren, gaur 5. Eta esan bezala, bakoitza bere neurrin eta ariketa egokituz. Bueno, hasteko prest gaude? Bai. Venga, hasiko gea, bueno, moitutu ditugu beso pixka bat, zehatzo zutenen, sartu ginen eskudantzarekin eta eskudantza ingo dugu, Venga, gero toki, gero eta toki gutxiko eukiko dugu hemen, denok etxeko guztik, etxen asko gea. Venga, hor, Venga, atzeare bai. Venga, guazen alde bat erraztea. Venga, ba, horan kalpizka bat. Bueno, eta hasiko gea eskudantzarekin. Gogoratu ingo du lehen da bizi, 11 pauso dira, mantxo ingo du. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eta berriz ere, bale? Berriz ere ingo du mantxo, go, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11. Azkenea eta musika jarriko dugu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11. Venga, Ander, musika. Alto. A tope.
berri. Berri buelta. Venga. Venga. Bueno, oso ondo. Bueno, hasiko gea. Bueno, ahora punto. Hementxiko ditugu. Bai, bueno. Bueno, lehenengo ariketa, hasiko gea. Venga, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, ai, barkatu, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, bat. Venga, bat. Bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau. Bi, hiru, lau, bat, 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 bi, hiru, ya. Nazi Nazi dari. Bat, bi, hiru, lau. Bueno, venga. Bazen pixka bat korrika, eta nahi urrengo ariketa esate jaten entzin da, bale? Venga. Venga, 20 segundu recuperatzeko. Venga. Bueno, bai ingo deu. Aerobiko pausa, txa-txa-txa. Vale? Venga. Bueno, Vale, venga, ya. va. Bat, bi, hiru, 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 bat, bi, Vale, ya está. Ya está. Vale. Bueno, a ver, venga, oye, korrika, eta txuleta masatzu jaten. Vale. Bueno, horrugua, unizo ez jumping jacks esati dute, zuek segi korrika, nik ingo dute. Da, beste gabe. Pam, pam, eta bain ingo dut. Pam, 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 pam. Baina segi korrika, Mancho, vale? Venga. Hogeita hamar segundu, recuperatzeko, bueno, va, Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Pam, pam, txalo. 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 Venga. Pam, pam. Pam, pam, eskudu. Pam, pam, esquerra. Pam, pam, eskudu. Aireko bizilagunak. Ero kumerko dugu. Oparin batekin edo bezala.
Hau izan dira. Ui, barkatu nien. Venga. Gorri pixka bat. Bueno, gero esaiazu, Oso azkarra ikea, neurrin. Bueno, hau da. Vale, hau da baita ere. Aeroiko paseoa. Saltoarekin. Zer ikorrika, nik esango endo gadan, Orduan da. Bat, bi, hiru, lau, salto. Bat, bi, hiru, lau, salto. Venga, zer ikorrika. Bueno, prest, Venga, bendik. Bat, bi, hiru, lau, salto. Bat, bi, hiru, lau, salto. Hiru, lau, salto. Lau, salto. Salto. Salpitakon, saiatzako batzen pixka bat, ez dela beko bizidonak. Bueno, venga, batzen korrika pixka dator. Venga, eta bertzen kolatzea egun guain. Bueno, hau, askotan indeu, txontxongilloa. Hasiko gea, lehenengo. Betikoa, zuizegi korrika, ingo dugu, Bat, bi, bat, bi. Eta gero bigarren erdian, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau, vale? Venga, segi korrika. Venga, Bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau. Bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau. Hiru, lau. Zenek? Venga, guain hasiko gaia. Bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, naztu behizte, baina, bueno, zuek zere. Bi, tan, tan. Venga, Ánimo. Ya voy a estar, Gaurko igual hankak ere nahiko laguntzen egin beran, Venga, beste 10 segundo. Vale, zeiko horreka eta dituzte norbaitek edala, eta ez dakit horrek eragiten dion. Baina, bueno. Vale, bueno. Guain hau, borsa marra da, Ez di asko falta, ingo dugu. Patinaziko pausoa, lurrek dutu, patinaziko pausoa, lurrek dutu, patinaziko pausoa. Hau, 30 segunduz ingo dugu bakarrik, bestela. Venga, venga. Pa, bera. Pa, bera. Pa, bera. Pa, bera. Bestela, bera honek utzea, nahi badezu, pum. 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 Nahi badezu lurrean jo. Nahi badezu bera honean jo, Bera honean egiten badezu, bia erreugetak seguro. O markatu lurrean jo. Bera honean jo, Oita marren, ate? Ya está. Venga, vale, pasen korrika. Hoi nahiko gorra zaten. Venga. A ver, guain. A ver. Biankikin, vale. Venga. Haure, bortxoa da, ikusiko du. Zenba emoran ite dela. Venga, hau da. Ezin zuek, segi korrika, Aurrea, atzea, alde batea, aurrea, atzea, alde batea. Ezin salto hondik, Demora, Bueno, prest,
aurrea, atzea, eskubi, ezkerra, aurrea, atzea, ezkerra, eskubi, aurrea, atzea, eskubi, ezkerra, aurrea, atzea, ezkerra, eskubi. Hau gorra gare baina, osake... Bueno, hau berroita osan behiko dugu, Venga, beste bat segundo. Venga, guain, hau batzen gendun. Ingo deu. Estima, pam. Pam. Baina bainik ez, segi, jakiteko ingo deu, Bueno, ez da dago beste bat, eta ia lehenengo zatia bukatu dugu, Venga, va. Venga. Venga. Venga, Vamos, segundo. Venga, fixa minuto behar. Eta, kilo, gogateko gainita. Bai, hau da azkena. Haurea porxia gorra da, Venga. Haurea zuek ikusi, berauna eta beraino festeziaten, Zuek ezin egin gorrika, eda. Papa. Baina ez getxi gortutza, Fizten dut, hankak, pum, hogita nazio ningo dugu hau, Hoi nahiko hanketakoa da, indarra da, Venga, bazen. Bat, bera. Mantxo, Bera. Eskudiaki. Ezkerra. Venga. Mantxo, Xabi. Venga, mantxo, Eta, gortutzak ez dugu, Ez dugu hau diten, Begira da horrean mantxo dugu. Venga, bale. Oso horrega hau. Venga, minutu bat hola. Eta lehenengo zatia bukatu. Bueno, bihar batzuk nola bizan. Bihar harina goingo dugu. Baina, gauketa baldin behituzue, hobe da jarraitzea, Uzten baldin behituzue, berreskuratzeko zaila bada. Agujetak, giharren haustura txikik dira eta irrigazioarekin hobeto sendatuko dira. Orduan, jarraitu egiten eta azkarrago pasako zaizkizu. Bueno, venga, arnaz pixat hartu. Bota. Hartu. Bota. Hartu. Bota. Azkenean hartu. Bota. Bueno, indarrarekin hasiko gara. Bueno. Igual de la alfombra. Jarriko da alfombra. Igual, Bueno, recuperatzeko pixka.
Bueno, lehenengo ariketan. Hola jarriko gea. Behin gore. Gora. Aurrea. Gora. Aurrea. Gogoratu. Lumbarrak lurra ikutzen dutela, Venga, hor. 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 Venga, 10 minimo. 15 nego ez duen. Eta beste 20. Venga. Bueno, 15. Nik. Ariketa hauetan, nik ingo dut ariketa, horrela ikusten dezue, eta gero hasiko gea egiten, bestela. Venga, vale. Bueno, ni guain zuek ikusi, egingo dudan ariketan, eta gero zuek egin, Bueno, hau, a ver, biharko ekarri, bi esne litro edo, bi aukera emango ditut, deltoidesak landuko ditu, orduan. Batzuntzako ariketa hau izango da, etengabe, hau egintzazu, hor jarri, pum, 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 hogei aldiz, bale? Eta bestentzako gogorragoa nahi baldin badezu, lehen hori genduna. Hola jarrita, eta guain kopetarekin lorra ikutzea. Venga, ba, hasiko gea, Bueno, eta baldin badituzu eskura 1 litro, pues hau ingo dugu, Pum, pa, pum, pa, pum, pa. Bera honek tolestuta, eta gorputza zuzen, bale? Beti oso importante da posizio egokik mantentzea. Bueno, venga, hasi, eta, venga, bestela, nahi dunak. Hola, venga, ba. Zuko libre, Beste zer da. Hola, Venga, 7, 8, 9, Venga, oso ondo. Venga, guazen, hanketako ariketarekin. Bueno, ingo deu, hemen gabitzen gairurok, isometrikoa, esan dagoa, paretan kontra, 80 gradu hemen, 80 gradu hemen, eta egunatek esango dugu 30-45 minutu bat, Orduan zuek ikusi, Arnasa ondo hartu, bizkarra ondo apoieduta, Iasi gea, Venga. Ez euki burua horri hola, ondo apoiatu. Eta arnaz hartu, musika altu zio jarri handen. Bueno. 30 segundu. 30 segundu pasadia, Gaur beroketarekin eta nahi luzitzen nahi zeiria, Emateu, Osak idean lasilean hartzen, Venga, guantxe, 45. Venga, eutxi, Mila bero dozkatantak, Venga. Venga, 5. 4, 3, 2, 1, ja. Venga. Oso ondo, venga. Venga, berriz ere, abdominalak. Guain ingo dugu ariketa hau. Aikarriko ditugu. Hora daudela, hankak bularrea. Pum, pa. Pum, pa. Venga, hogei aldiz, Venga, prest. Bizkarra pixat ikurri altxatzea. Baina ez gehiagiri, Venga, egidatu txilborrea. Venga. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
18, 19, eta 20. Venga, oso ondo. Bueno, zer mundu azte? Ja martxa hartzen nahi da, Bueno, besoak, flexioak, lehenengo egunean esplikatu nuen, eta gero ahaztu zitzaidan. Flexioak lurrean oso gogorrak egiten baldin bat zaizkizue, egin paretan kontra horrela. Hola jarri, pum, sudurrarekin parete ikutzea. Hoi erresiten badezue, belaunak jarrita, hor. Ondo eginak, Eta ja hauek, errez egiten baldin badituz horrelako hogei hora, egin itzazue ja, oiko flexioak. Bale? Venga, hasiko geha. 10 flexio. Nahi gehiago, nahi gutxiko, venga, prest, hasi. Venga, bi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Venga, oso ondo. Bueno. Oazen bestearekin. Guai. Hankaz. Egingo deu. Aukire igo. Orduan. Hemen gindezakegu. Hola, venga. Bueno, hau, gogoratu nola dan, Illo, Jetxi, illo, jetxi. Venga, 5 hankabako itzekin, 8, 10, ikusi, bale? Venga, ba. Venga. Eta, hemen galdetzeute alternatiban bat honi zilei gabe. Hau zilei gabe, zilei gabe izan daiteke, baina guain ingo deu. Sentadillak egin, baino gero ingo deu. Bale? Horrelakoak ez baldin baitzue, sentadillak egin, bale? Bueno. Abdominalak horrela ingo deu. Zuek igual beste bat egin, ez dialako sartuko. Horrela jarri, besok zabalduta, jardun ingo deu. Alde batea, eta bestaldea. Besok apoiatuta, Venga, nahi zuenen hasi. Venga, 6-7 aldiz alderako itzean. Ini zuek beste abdominal mota bat. Erreprimitu egin ziguten pelikularen zati hori laguna moztu ziguten Paradisu zineman ikusiko gara leku hau ametsak tokatzen diren Bega, nik ja hogei ditut jaunekin, Paradisu zineman ikusiko Venga, oso ondo. Bueno, 3. serio egin deu. Guazen, ez, 3. honekin bukatuko dugu. Bueno, lehengon egin genduna, baina aldaera bat sartzen, Ingo deu. Lehengoneko oso gorra bazan, Eta pixkat jarri honeago. A ber, jarri mendibeni bazu, ingo du. Ikutu, jetxi,
Igo, eskubikin guain da ezkerrakin. Ilo, ikutu, ikutu. Nahi bat ez bakarrik hau egin, Venga, hasi, Venga, bera. Igo, bera, igo, ikutu, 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 bera. Igo, bera, ikutu, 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 ikutu. Hau oso. Bueno, Ander, grabatu bizimomen. Bueno, bai? Zankadak ingo ditugu. Nengo unekoa. Ez abaldu gehiagi hankak, Pa. Venga, eta pa. Venga, ingo ditugu. 6 hankak bitzekin, 10 arte, venga, Venga, bai. Kaixo Maren, kaixo Ixak. Venga, ba. Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Zortzi. Bederatzi. 10. Hamaika. Venga, vamos con dos. Bueno, hiru serien ditugu, laugarrena, eta hor batu, bat gillo diara. Zer pasatxean, Bateri gutxi dut. Bueno, venga, abdominalak abingo dugu, Pam, pam. Batu, lumbarra beti lurren, Venga, hori aldi, pam. Venga, 6, 7, 8, 9, 9, venga, vamos a ver. Bueno, hemos amatizte gorpa. Gaur intenso semana egiten dira, ustez. Bueno, tricepsak, aurkikin, baina aurkirik ez badezue, horrela ere egin daiteke, Horrela jarrita, eta gutxi gopetxita, venga. Ni gaur aurki gabe ditu. Venga, ba. Venga, prest. Venga, bat, bi, ja. Venga, 9. Bueno, ya, lau ditugu. Venga, hanketakoak, oin ingo dau, sentadilla erdia, Hau bakarrik, Pum, pa. Hogei aldiz, vale? Venga, bazen, venga, ba. Venga, bizarra zuzen, begiratu aurrea puntu batea eta gora. Zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, hamabost. Ez ondina ez aurkik, hau izate diteke, ordez, bale? Hogei, bale. Venga. Abdominalak, hau ingo du, horrela jarriko naiz. Ni ez dut horrela hobeto ikusiko nauzuela, eta hau lehenengo gurean ingen duen, Bat, bi,
Venga, ba, horrela. 30 nik uste egin daitezkela, Venga. 1, 2, 3, 4, 5, gutxinen maituzte, gutxiko. Hori etikoa, norbeak. Hartu behar dien neurria. Bueno, abdominalak 5 egin ditugu ya. Guain besoak. Bueno, egingo da, bariketa, hemen gabitzen naizen. Hola, hasiko zeate. Eta egingo ez dut. Pum, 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 pum. Horreaino. Ba, hiru, lau. Venga, horreaino, vale? Venga. Venga, ulti. Venga, vamos a luchar. Venga, hiru. Lau. Venga, bost. Seri, zurekin, nire osortzak joan zerri hemen, Venga, bantza gire. Mesotako eginda. Eta, hanketakoa. Bain modeu. Hau inaiteke edo hauki baten, edo lurren ere bai, Horrela jarritzen, hau lehen gorin gendun aurkian, baina berdin indezakegu hasieran inden abdominaletakoa, baina iskientzako, hola. Bat, bi, bat, venga, 5 bat hankalako itzekin, 10 arte, bale? Bueno, eta gaurkoa, zatia heroikoa, zaitarra, burutu dugu. Venga, atzea xego. Guain luzamentuak egingo ditugu. Venga, guazen bera, gero, bukera ningo dugu. Malabarra. Venga, hor jarri. Venga, gora. Mantendu horra 10 segunduz. Venga. Venga, guazen bera pixka bat. Hemendik, Venga, urrutia iritxe. Arnasa bota. Venga, pixka gehiago. Mantendu hor pixka bat. Hemendik, lumarra tripatik, Venga, oso ondo. Guazen alde batea berdin. Venga, luzatu. Arnasa bota. Suave, bestaldera. Kontua ez da bila honik ikustea, kontua da, gorputza luzatu urrutia konpena, ba. Suave, gora besok. Luzatu. Eta bain, goazen alde batea. Eta nabaritu, bizkarraren bekaldea luzatzen dara. Eta bestaldea ere bai. Bale, oso ondo. Ordea. Tripatik, hendik, Ni ez da, rituen oso nahiko txinguan ez,
eta oso luzea duzak. Vale, oso ondo. Zukitu, bizterrak, hanka jarri ondoz, belaunetik bera, gerri aurrera. Hortxe, 10 segundu. Besterekin ebai. Belaunetik bera, aurrera. Vale, oso ondo. Ikiak. Venga, hor. Edo baita ere. Hortxe, Bueno, hemen, korpoa lurren jarrita, punta aurrea begira, eta gerri aurrea. Eta nolaitu behar dezuen, ikia luzatzen dara. Venga, aldatu besterekin. Oso ondo, venga. Soa ziriakoa. Hor, gerri aurrea. Eta bipuntak aurrea begira. Eta, hemen nabaritu behar dezu, gerri aurrea putazuen. Eta horkoa baina altxa daiteke, Bueno, hor arazo txiki bat eukitzen egea. Ustez Facebookeko grabazioarekin. Pena da, zer justu nik uste toi dala grabetara elbitzea dena, Bueno, beste ere futsi daiteke, Vale. Bueno, horrea, Vale, aduktoreak. Venga, bien aduktoreakan igual agujete dituzte. Venga, horreatu. Pizka bat. Hemen hori behar bestearekin ebai. Goazen ariketa honekin. Jarri. Gogoratu, luzeuta daukan hanka berdineko besoa gurutzatu eta bai atzea eta gora begiratu. Hor. Eta mantendu 20 segundu. Eta baina atzea eta gora, Venga, vale, oso ondo. Bueno, guain. Nola jarriko naiz, hobeto ikusteko. Hanka altxa. Zuen gana ekarritzen zuen pixka bat. Arna sartu. Eta botatzerakoan, indar pixka bat egin. Vale, belaunak ordestu. Eta zuen gana ekarri. Oso, bestearekin berdin. Hanka luzatuta gora, mantendu pixka bat hor, eta bain indar pixka bat imatzeaka. Esandakoa beti, luzamentuak ez dute minik egin behar. Tensioa nabartu behar dezue, eta hor mantendu amak segundu zero, Espiga. Venga, bale, belaunak ordestu, ibarralde ekarri. Venga, oso ondo. Goazen berriz bizkarraren mekanea bizatzea. Hor gogoratu, behiratu lehenengo pizka bat, posizio hortzak luzatu alde zuen tokiaino, eta hor zaudetenen mantendu pizka bat. Venga, mantendu. Arnasketa ondo egin. Venga, oso ondo, eta guain, atzo egin genuna, Pikin bat alde batea jun, eta
eskua gurutzatu bestearen gainetik, barrukoa kanpokoaren gainetik, eta mantendu hor beste 5-6 segundo. Venga. Eta bestalde berdin. Eta gurutzatu. Vale, eta goazen hau dutea, gora bizkarra, gora berriz, bera, gora berriz, bueno, oso ondo. Bueno, benditzen dizkigu, bi gauza. Malabarrak eta erronka. Bueno, malabarrak, lehenengo pelota batekin, Bota gero egingo dut, bideotxo bat, progresio eukidezazuen, eta, orduan, bota eta hartu, bale? Eta venga, gero eskerrarekin berdin, bota eta hartu, hor, venga. Bai. Venga, eta bai, batetik bestea. Aizue baino zuekin behar dezu ere, bai, ikusteko progresioa. Venga, ariketa hau, askotan egin behar dezue, bale? Eta ia hoi, azkar noa, hoi da progresioa, hartu, eta egin behar dezue, astensoren, gora, bera, eta da, pixka bat, belaunak daude hor, pum, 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 pum. Gero, hau zain segoa da, saiatu zaitezkete bik batea. Pum, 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 pum. Ariketa bedia, pixka bat abilezi hartzeko. Eta gero ja, ariketa izarra. Eta da, atzokoa, da. Bota, hartu. Behin eskubikin, eskubi. Eta baina ezkerrakin. Pum, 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 pum. Hau da, hau menperatzen behar zuetia, gurutzatu. Bota, hartu. Bota, hartu, eta besteakin berdin. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Ezkerra. Eskubi, ezkerra, eskubi. Eta, urrungoa zain izango zain ja, egitea ziklo osoa behin eta gelditzea. Hoi onditzen badezu hartu, eskubin bi, tardun da. Bota, hartu. Eta baina ezkerrakin hasi. Bota, hartu. Bota, hartu. Baina aurreko emer dezue askotan, Eta gero beste ariketa bat, hau zailagoa da, baina nebertze probatu, probatzeko eta erronka da. Esku batekin, bi pelota, eta untako bai importantea dela, ritmoa, Pum, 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 pum. Eta gero, ezkerrakin, pum, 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 pum. Nire zaila gute zait, ezkerrakin, Terrenilla gure zirkuan atzen. Vale, bueno, orduan gero grabatuko el bideotxo bat. Bueno, hoi, malabarrak. Guain erronkak, guatu, Batez ere txiko txikientzat. Lehenengo honeko hau zan, Hola jarri, atzea, eta aurrea, eta zutitu, Atzea, aurrea azkar, eta zutitu. Vale. Bigarren egunekoa zan, hor jarri, eta hor saiatu oreka mantentzen. Nahi badezu hankak hor elkartu, Eta gaur ingo deu, hau, etxek txiki dira, baina laguntza, lagun norbaitek eman behar dizu, adibidez, maren jarri hor, eta ingo deu pinua 3 apoiokin, zuti jarri. Orduan, kopeta lurren. Azalera, haundia, iruki bat markatu behar deu, ze jartzen baldin baditugu, kopeta eta esku lerro beren, ez daukau, azaleraik azpin oreka mantentzeko
guk bi hankeko maila eroriko zaigu. Hirukoa mantenduko da, orduan hor. Egin behar dezuna da, herria ahalik eta gehien altxa. Eta hor zutenean, suabe. Pum. Hor, bale? Ordu. Norbait hor daukazue, ez daukazue indarra, norbait lagundu zaitzatela eta gero horeka mantenduz. Kontuz lepoakin, ez jarri zuzenen hola, ze orduan lepoa kopeta jarri, eta zuzenen burua badikoa. Bale? Venga, eta hor mantendu pixo. Bale? Venga. Ondo? Bueno, eta guain bukatzeko. Beste bat. Venga, jazta, urrungunen beste erronka bat. Ez zuen jun jartzen, eta baita ere saia zuen. Zenbat egiten dituzuen erronkak, eta interesatzen zaizkizuen, edo ez? Edo, beste gabe hemen niai naiz hoi eskaintzen, venga. Eta inok ez dituiten. Venga, hor jarri. Eta 30 segundean gobea lasai. Igual hau bajua da, hankak pixka bat antu hobeto, Bueno, oso ondo. Bueno, gaurkoz bukatu dugu. Gogoratzeko, asteburuan zehar, hiloko dut bideon bat, esango dizuet, noiz, batez ere Iñigo jendentzat, edo mugikortasuna oso mugatuta daukan jendentzat, bale? Eserita eta ariketak egiteko, adin horrekin oso importantea da baita ere mugitzea. Jende asko oso osasun ona du, adineko izan da ere, baina etxean sartuta gelditzen baldin bada, lau aste mugitu gabe, kosten gozaio gero hori rekuperatzea. Eta beste aholku txiki bat. Egun hauetan ere importantea da elikadura zaintzea, orduan erosketak egiterakoan, saiatu zaitezte benetako jana erosten. Benetako jana zein da, naturan dagoen jana. Berdura asko, fruta asko, haragia, arraia eta erosten baldin badezue, izan da dira, haragia eta arraia, eta erosten baldin badezue, bertako harategi eta arrandegietan, hobeto. Eta gero, saiatu azukren konsumoa gutxitzen, eta batez ere gozok eta etxen egiten badituzue, hobeto. Eta erosten baldin badituzue kanpon, izan daitezela kalidadekok eta ez industrialak. Hemen Tolosan baditu gozotegi ederrak eta. Baina, pikin bat mugatzeko, etxen egin itzazue, bizkotxok edo dana dalakoa. Baina saiatu zaitezte hori mugatzen. Bale? Bueno, bihar 5:00 berriz. Venga, ondo izan, agur!